Kaixo lagunok, gaurkoan sekulako trukoa erakutsi behar dizuet, sekulako magia erakutsi behar dizuet. Zen ere gaurkoan ez dugu eskulanik egingo ez ezer, ez ditugu eskuak erabiliko gaurko magiarako. Burua erabiliko dugu. Gaurkoan erakutsiko dizuet nola mugitu gauzak buruarekin. Bai, buruarekin gauzak mugitzen ikasiko dugu. Baina ez pentsa hola burua gauzen kontra jarri eta bultza egingo diegunik, Burua gogorra izaten dugu, kaskoa gogorra dugu, baina babestu egin behar da, Ez dugu buruarekin hola fisikoki egingo, mentalki egingo dugu. Agian ez idazue sinistuko. Baina horregatik erakutsiko dizuet, kamera aurrean nola tolestuko dudan. Goilara bat, honekin. Ez duzue sinisten? Ikusi nahi duzue? Adi datorrenari. Gure magia truko hau egiteko, erabiliko dugu edozen maitan topatuko duzuen goilara bat. Guk goilara txikia erabiliko dugu. Zergatik? Hau egiten dugun lehenengo aldia delako, eta hau entrenatu egiten den gaitasun bat da. Hau da, kotxe bat doblatu ahal izateko, lehenengo ikasi behar da goilara txiki bat doblatzen, gero goilara handi bat, gero lapiko bat, eta gero, horrela ikasten dira, super botereak. Bueno, esan dugu, goilara arrunta, gogorra da, soinu egiten du. Eta ez da bereziki errez tolesten den hoietakoa, ez da paperezkoa, ez da plastikozkoa, metalezkoa da. Goilara honekin, eta buruaren boterearekin lortuko dugu, hau tolestea edo doblatzea. Hementxe dugu goilara eta orain buruarekin tolestu egingo dugu. Horretarako oso garrantzitsua da konzentrazioa. Beraz, nik goilara hemen jarriko dut eta konzentratu egingo naiz. Konzentratzeko teknika honena niretzat izaten da dana txurian jartzea eta puntutxo beltz batian fijatzea. Eta hortxe arreta jarrita dudalarik indarrein behar da, Ja! Ezin dut gehiago markatuko diazue, baina, nahikoa tolestu da, ezta? Bida, goilara honekin ja jogurra jatia o sopa jatia zaila izango da. Hola, heltzeko. Tolestu dugu goilara. Pentsatuko duzue, ez diazue sinistuko, pentsatuko duzue trukoren bat egin dudala, edo beste teknikaren bat erabili dudala. Eta ondo egiten duzue, ez sinistu interneten ikusten duzuen edozer gauza. Honek azalpen bat du, azalpen zientifiko bat edo azalpen tekniko bat, esango nukenik. Nahi dezue jakin zer dagoen honen atzean, nola egin daitekeen truko hau? Adi datorrenari. Eserita ikusten nauzue, eta kontua da truko hau egiteko komeni dela eserita egotea. Beraz, oso truko aproposa da mailaren bueltan, bazkari batean egiteko. Beste gauza bat oso garrantzitsua. Trukoa egin behar diozuten pertsona hori egon behar du nik kamera dudan lekuan. Zuen aurrean, frente-frentean. Ez albo batean, ez beste alboan, ez horrela diagonalean, baizik eta mailan frentean duzutenari egin behar diozue. Zergatik eserita? Kontua da nik goilara erakutsiko dudala, esango dut gogorra dela, horrela buruan eman da ere, pixkat ambientia lasaitzeko eta egin dezakegu eta despistatzeko, bestea despistatzeko. Eta behin erakutsi dudanean goilara arrunt bat dela, hartuko dut hemen eskuan horrela. Hartu nezakeen horrela, baina nik hartu dut horrela, bai? Eta jarriko dut hola eta pixkat indarra bezala egingo dut hemen, esango dut, egiteko hau, eta hemen tolestu dut goilara. Begira nola dagoen, tolestuta, desente. Berriro egingo dut zuek ikusteko, beraz, erakusten dugu goilara gogorra dela, honela heltzen dugu, eta hola, pixkat, eusten diogu, apoiatzen gara mailean, eta momentu horretan bertan egiten dugu indarra, hau tolesteko. Esango duzue, behin tolestuta dagoenean, tolestuta dago eta listo. Nola erakusten diogu besteari ez dagoela tolestuta.
Hemen tolestuta dugula, jarriko dugu bestearen aurrean, baina jarriko dugu horrela. Eta hemen dago truko honen koska. Ni frentean jartzen badut, nire frentean jartzen badut, eta zuen aurrean jartzen badut, badirudi goilara zuzen dagoela. Orain ezagutzen duzuelako trukoa agian, ikusiko duzue edo nabarituko duzue tolestuta dagoela, baina hasieran ez da hain erreza edo ez da hain argi ikusten. Eta orain goilara pixkanaka mugitzen joango naiz. Horrela mugitzen eta tolesturaren efektua lortuko dut. Nola mugitu behar da goilara? Begira. Hola alboz ikusita, ni goilara hemen dut eta egingo dudana da puntu hau finko mantenduz, goilara horrela tolestu. Horretarako hemendik helduko dut horrela. Hiru behatzekin eta egingo dut. Hasieran pixkat hola jarri behar dut, hau aurreraka zuzenaren itxura emateko. Beraz, hau horrela jarriko dut eta mugitu eta tolestuko dut. Gogoratu, puntu hau finko mantendu behar dugula. Bueno, hementxe duzue truko bat egiteko mailaren bueltan eta ingurukoak lehioratuta uzteko, Gogoratu, magia geroz eta hobeto aterako zaigu praktikatzen dugunean, Beraz, praktikatu lehenengo ispiluaren aurrean, lagun batekin, eta gero ja bazkaria o afari hortan zaudetenean, luzitu pixkan, Gustatu zaizue? Erreza da, ezta? Badakizu, egintzazu, zuk zeuk.